Eta zakurrak ere ez dira istant batez ere isildu, antza urduri zeuden inguruetako mugimenduarekin. Orain lerro horiek idatzi bitartean gaur gaueko tarta zaintzen ari naiz, eta usainagatik oso ondo geldituko zaidala esango nuke. Leiora begira, duda egin zuen, pasarteari zerbait gehitu behar ote zion ala ez. Baina arratsaldeko ibiliak emandako etxipena zeukan bihotzean, eta ez hitzaion bere lagunik lagunenaz ezer jartzeko gogorik egin. Ilargia azaldu eta eskutatuz dabil zeruan, idatzi zuen azkenean. Tarta labetik ateratzera zihoan, kanpotik hotsegin ziotenean. Baina Manuel, zer egiten duzu zuk hemen? Harritu zen, mugatzeko morroi txikia zela jakin zuenean. Oso kezkatuta nago, señorita, erantzun zio mutilak begiak lurretik jaso gabe. Biak sukaldera pasa zirenean, maistra morroiaren ezpain handitu eta ubelduaz ohartu zen, eta hark esan berria zionaren zentzua ulertzen zuela iruditu zitzaion. Hori da Espainiaren itxura. Zer gertatu zaizu, Manuel? Hau ez da ezer, señorita. Bakarrik borroka egin dudala ni baino 60 kilo gehiago den zerri batekin. Ez aldu behar horrek ezagutzen? Zerri handi bat, labaderoan lanean aritzen dena. Hemen besoan barku bat daukana? Ez, beltzori ez. Beste bat, handiagoa, zeharo alferra den bat. Maistrak arindu bat hartu zuen hori entzutean.